Printzesa Irriz. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Ba omentzan, herri batian, jauregi eder batian, aita eta bere alaba bizizienak. Alaba gazti izanagatik triste zeon, eta eguna lehioti begira pasatzezun antxeola jarri. Ta triste, goibel. Aita noski kezkatuta zaukan, esatezun, nire alaba, alako pertsona gaztia izanik, nola egon daitekeen triste, zeo zein behar daukat. Eta gizon honek, dirua besteik ez, etxera ekarri zituen, zirkuak eta danetik, ia neska alaitze zan. Baina zakurran putza. Neskarek goibel segitzezun. Orduan, aitak ze pentsatuzun, bandua zabaltzia. Eta banduan jartzezun. Alako eta alako jauntxua naiz, eta nire alaba posten duenak sari ederra jasoko du. Beraz, zen ausartuko ziren neskaren gana juten, inguruko zaldunen semiak eta opari ederrak hartu, zeinek baino zeinek opari handigua, eta neskai eskini. Baina neskarek opariak ikusiela, aizi hartzea bialtzen zituen. Aita, gerozta kezkatu guazioen. Bandua zabaldin biharko laua izeta. Eta laxe intzun. Eta iritsi zan honen berri, baita basuan bizi zan txabola zar batean ore. Han, hiruan nahi bizizian, eta irakurri zutenian, zantzuten, guk alaituko dugu. Eta zarrena, bizkorrena ibilizanak, intzitun, inguruko lore sorta ederra egin, eta horekin juntzan. Bigarrenak esan zuen, nik otar hartuta, sagarrak emango eskilot. Eta hirugarrenak esan zuen, eta nik ze emango jot? Baina antxe abitu zan, tristura hartzen zuen da pertsona bat hain gazti izanik triste ziola jakitiak. Eta antxe abitu zan. Pentsatuz, ze oparituko tezilon neskari. Eta hasi zan, ibilin, eta basuan, oso, barruan ziola, entzun zuen. Gazte, atean azak emendik! Zein arraio dau. Sorginako gite da biltza. Gazte, ateatzako emendik! Eta antxe aurkitu zuen, sorginak harrapatzeko trampa batian emakume bat. Mutilonek, zeitun askatu zuen, eta trampan eritako emakumeak arkume txiki bat eman zion. Mutila agartu zuen besotan da esan zion emakumeak. Ea mantzak irekin gauta egun, ez agele inoiz, eta ez eurgatikan askatu, atxun, eta eskarri asko! Eta desartu intzan. Mutilak, pentsatu zuen, toenik arkume honekin zein miet. Dira, banoan neskoi alaitzea, eta zoze bururatuko zait, ze eaman, ari alaitzeko. Eta jarraitu zuen, ibiltzen baino, gaua etorri izan, eta herri txiki bat iritsi izan, baina xosik ez, ostatu ordaintzeko, eta kalien etzun gehatu nahi. Ta apa izan etxia, aurkitu zuen etxia, ongila zan da zantzun. Baliteke hementxe txoko bat itia eta eskatu ingoet legua. Kox. Eta bordundik, zerorak irikizun. Eta zantzion, zer deu gazte? Lotarako leku bilan, nabil, baino ez dakat xosik, baino, ingualdia zue txokon bat. Eta zerorak zantzion, bai gazte, pasa zeite etxea, baino, arkume hoi, ustazu, ikuluan. Eta mutilak zantzun, iz, nik arkume hau gauta egun eman beharrakat, nik ikuluan ingoet behakin lo. Ez da kusidadia ez, zuaz logela, eta amantzazu arkume hoi zurekin lotara. Eta mutila sartu zan horien, arkume eta guzti. Zerora, ez zan gustora gehiatu eta apaiza izan zion. Apaiz jauna, alako talako gertatu eta gure etxian gazti hoi, oien arkume eta guzti dolo. Apaiza, tak, erne jarri zen.
Hoi ez da gauza normala, hemen zehoze bada. Eta gau osua apaizak loin gabe pasasun. Mutila lo zegoen ate aurrian, logelako ate aurrian, atzea eta aurrea, pentsatu zeharra, jo zeatik anote do mutiloik arkumeta guzti horien lo. Eta egun sentile etorri zenien, lehenengo antxe argi izpioiek agartu zenien, apaizak ezin gaio jastzen, eta atierik izun, hanka puntietan juntzan, eta han ikusi izun mutila loseko zela, arkumetik hilabe onduen zula. Apaizak, zehozein nahi bat, zehozein jakin nahi eta zeo bururatuko eta arkumiei belarretik eustia, ber. Ta belarre jaikutu bezin pronto, arkumiak intzun, eta apaizak antxe, peatuta gehiatu zen. Ai ama, hemen zorginkerin bakartatu da, zerora, zatoz laguntzea mesedez. Ta zerora, zeko loziona. Alako zalapartakin esnatu zan bapatian, eta gure zerura honek kamisoi luze-luzeitako adibiltzezun, eta presak aguntzan apaize laguntzeko asmoz, eta pasiluan hiltze zarren bat batzeon, eta pasiluan graska! Kamisoi japuskatuzun, eta ipurti biztan gatu zen. Oi, hon ipurti biztan izen behar dut! Baina bitartian, apaiza deika izizaion, lagundu! Haien, eta zerora sartu zen logela. Eta ikusi zunian apaiza nola zion, arkumiei belarrei peatuta, beha tiraka zizteion, hasi zan, apaizei tiraka eta klik! Haure peatuta gehiatu zen, ai, ama! Eta mutila esnatu esan zuen. Aizu, ni neska horren gana junei dut, eta dano batea jumerko du ba! Eta hoietik atea zen, arkumia besotan zula, apaiza arkumia belarriai peatuta zeola, eta zerura apaizai peatuta, ipurdia nola baita estali ezinik. Ai, ama! Eta kale atea zian, mutila tiraka. Tia, guazen! Apaiza berriz, zorginkeria! Eta zerura, haulotxa! Eta basi juestin. Eta gaitzerdin, baratza baten aurretik pasazian, eta azak zeuden, eta zerurak aza osto hundi bat hartu zuen da, ipurdo jastale zuen da. Eta jarretuzten aurrea, baino tiraka zijoaztila, antxea izien atari aurrian bi emakume etxe garbitzen. Eta ikusi zutenien esan zuten, ara, ikuste alden herriko apaiza ze piuratan zien, baita zerora! Azarratu zian, antxipetuta zaudenak eta esan ziren, aizue, parrain biherrean zatoz den laguntzea, Oi, ontxe guaz, eta juntzian, eta bi emakume bake tirakasi zian, baino, ping! Antxipetu eta gatu zian. Eta mutila, tira guazen! Apaizak, zorginkeria! Nere ipurdila zerorak, eta bi emakume, aizue, azkagaitza zue! Zalaparta hortan zijoaztila, herriko okinak, atia erikizun, okindegiko eta ikusi zunian kusida deura zantzo, baina zehatzeate zuek, eta bi emakume hauek, iso, eta zatoz gu laguntzea zu sasoiko zaudeta! Okinak juntzan, emakume jai tireiteko asmoz, hasi zan tirakata, beatuta egatu zan, ene! Eta mutilak aurria jarretzezun, eta nahi tira. Eta han urrutin, ikusi zun jauregia. Laster naiz, baina alako zalapartazioan bateko zorginkeria, besteko ipurdi bizten joala, besteko gure etxeko atiak irikita zabaldu iala, eta nire okintegia bakarrik utzitela, zalaparta batian. Ze paso zen? Itxu batzola bere zakurrakin, eta zakurrak zalaparta entzun da, atzetik juntzan, eta zakurrako okine ikoskita zijola, klak! Haure peatuta edo zen, eta itxua bere makilekin, ting! Haure peatuta. Eta mutilak, danai tira inez, antxe aldapan gora, jarraitu zuen. Eta gora zijoaztila. Gure neska, beti lehiuan behiraziona goibel. Ikusi zunian, bere etxe aurrian, ze festazion, parbatien hasi zan neska. Neska honen aitak, hartu zuen poza, esan zula, gure alaba sendatu da, eta alaba,
Ondo sendature. Bueno, nahikoa da. Ez zala isiluko, neska. Parrein da parrein. Aita bere honetik atezan. Bueno, erotin altzea ze pasatzen hemen. Eta alaba. Lurrian bueltakan txankaz gora jarreta. Aita zerretin zan. Eta zantzun. Ia! Zein da honen erroduna! Ta bi morroi antxo zeudenak. Eta igual mutu gazte hoi. Eta aitak zantzun. Atxelo zazazue! Eta bi morroiak. Hankuntzian, mutila harrapatzea. Ta ze pasazan mutila heldu zutenean? Besotan zaukan arkumiak. Intzula. Eta platx, platx, platx. Danak askatu zian. Neska isilu zan. Eta alaxe paki hartu zuen. Eta neska hua sendatu zan. Eta alabazan. Edo espazan, sar dadila kalabazan. Eta atera dadila, zuen herriko plazan.